Hostia. Mikel, utziko diozu behingoz tontakeriak egiteari, Edozein momentutan Josemak deituko digu eta ziztu bizian atera beharko dugu hemendik. Horregatik bai, iesaldi azkarraren teknika prestatzen ari naiz. Lizarrako ikusi eta gero, etxaiaren bat etortzen bada, prest egongo naiz. Ai, ze etxai, Mikel. Ara, horre etxaia! Josema da. Josema! Tiene que hay. Josema! Iepa, pintxo eta pote. Ze, dagoeneko ondarrun izango zate, ez da? Bai. Ondarrua, dakizuenez, herri arrantzalea da. Beraz, bertako arrantzalen pintxorik onena topatzen nahi dut. Horretarako, herritik murgildu beharko zate benetako arrantzaleak bezala. Hasteko, juntzaitezte Sutargi eta Bekoizini tabernetara. Eta food truckean lehiaketan antolatzen dezuenen, neuk egingo ditut epaielanak. Ondarrun nagota. Ondarroan dago? Ondarroan dago. Guazen, Azkar! Guazen! Azkar! Mikel! Mikel! Gente de zona, una vez más, homenaje a Bárbaro de Ritmo. Keiko Forever y Alexander. Ahí nada más, Nando Bro, la mafia musical. ponle, vamos allá. Castellano, qué bueno baila usted. Mano para arriba otra vez. Castellano, qué bueno baila usted. En homenaje para Benito. Dale. Castellano, qué bueno baila usted. Aizu, seguro zaude benetako arrantzaleak bezala esan duenean arrantza egitea etorri bar garela? Bai, iso. Estela arrain guztiak izutuko dituzuta. Agian metafora bat zen? Iso, Mikel. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. It was down in Louisiana. Zerbait errepate dut! Handia dau! Tira gora, tira gora. Mira ze bitxua! Oi! Honek 2 kilo gutxineko daka! Bueno, bai. Begira, hobe dugu kainaberak utzi eta arrantzatzeari ere utzi. Zoaz Beikoizini tabernara eta ni Sutargira joango naiz, bai? Vale. Eta bilatu food truckerako 3 lehiakide. Badakizu, pintxo lehiaketarako. Eta zuk zer egingo zu? Eta kainaberak? You say hop and I'll hop. You say stop and I'll stop. You say come and I come. Anything you say, I'm like a hunk of clay. Kaixo, Opa, ze moduz? oso ondo. Opa, Ibon. Zer? Ibon, Asier edo Pintxo. Bai, edo pintxo. Bai, haizu begira, ondarrun itsasoarekin eta arrantzalekin zerikusirik duen Pintxoaren atzetik nabil. Eta ona etortzeko gomendioa egin didate. Gomendio ona. Bai, eta zuek ikusten dut hor zelako, pintxo pila dauzkazu hor, eta zein da zuen pintxo, berezienetako bat edo... Hombre, berezienetako bat txibiak egiten dugu. Txibiak egiten dituzu. Txibitxak ipulak, oso osoan. Oso osoan. Bueno, eta... Horantxe doaz egitean, nahi behuzu ikusi? Bai? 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 Guante. Bueno, nondik? Abandi burut, zukaldera. Ederki. Without your love, I ain't enough.
Bueno, Ibon, batu. Zutarriko sukaldean gaude, eta txibiak prestatzeko prest. Beraz, osagaiekin hasiko gara. Lehenko gauza, txibiak, Txibiak, ondarrukoak, claro, kipula, kipula, bai, perejil pixka bat, patatak, patatak, eta ogi, ez da? Ondarruko arizpe txakolina oso ona. Arizpe txakolina. Beraz, az gaitezen, zein dan prozesua, egiteko prozesua. Bueno, hemen dugu... sukaldaria, artista bera. Sukaldaria, barkatu. Chef. Bera da hemen artista orduan, ez da? Bueno, oso ondo. Baitz, nahi duzunean, azaitezke prestatzen, Lehenik eta behin orduan zer egingo dugu? Hau markatuko dugu. Bueno, egiten duen bitartean, hau, zan nahi dut, errezeta hau, zure asmakizuna da, bueno, ez da zure asmakizuna, Hau, baina, bueno, errezeta, betiko errezeta bat. betiko errezeta. Baina, guk hemen egiten dugu, hemengo produktuakin, eta oso ona otezen du. Bueno, orduan txibiak bain markatzen, esaten duzu moduan, Hori da, ezta? hori da. Markatzen nahi dira, ederki. Eta... Oinarri botako txuz, Aha. hau txibizan erruk, Hemen daude, claro, Erroak. hauek oso onak izaten dira. Hombre, Hauek, kris. egiten dira. ondarrun rabai izatutza txibi erruk. Txibierru. Erruk. Oso ondo. Bueno, hain ditugu hor txibierroak eta txibiak berez, markatzen. Eta hurrengo pausua zein litzateke? Hurrengoa, kipulinarekin arizpe ardotan, bigundu, txibia. Hau orduan ardotan bigundu duzue? Txakolinetan, txakolina. Berez pixkat, txakolin pixkat dio botako Bai, diozu. bertan. Ederki. Eta baina txibiak zutara botako ditugu berriz ere, ezta? Horre kipulakin eta Bigundu. txakolinarekin. Oso no, aurrera. Bueno, haitz, badirudi prest da hola, ezta? Bai, oain ja ogia tostauta eta kipulina bigunduta, patata piniko dut ogi gainean, Aha. eta gero kipulakin Patata hemen gordinik ikusten dut. egosita. Bai. Eta zuzenean ogiaren gainean jarri, Bai. txibia ere gainean jarri, Gero kon bere kipulinarekin. erruarekin gainean, da gero kipulina gainetikan, da perejil bizkat. Ja desiatzen nago, bai, jarri. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Eta prest izango genuke? Bai, ja, jatzen Fiesta! prest. Bai. Jo, zer, eta zer. Bueno, nik uste dut hau dastatzeko, Ibon, pasako garela jatetxera, ez da? Oso txoko polita ikusi dut, eta nik uste dut horrea pasako garela. Eramantzazu... Bai, txakolina, haitz. Oso ondo. Eskerrik asko benetan, Eta guazen bestaldera. Guazen. And our love become a funeral pyre. Bueno, Ibon, hau hermosuri, Bai, benetan ba. Ze nolako ikuspegi polita, eta hemen, dastatzeko, pintxoa. Guazen hau dastatzera, oztu baino lehen. Bai. Hori pelajan pero. Hau, bai, hori da. Patata pusketakin. Nik uste itxuraz bakarrik oso ona egongo dala, Hori nik garbi daukat, baina bueno, a ber. Bai. Dudarik gabe. Topa behar duko du, ez? Topa egin ezagun Momentu benetan. hona pasatzeko, beti topa egin behar da. Hori da, Opa. Zutarri narrakastagatik, Eskerrik asko. Eskerrik asko. urte askotarako. Fresko eta ona, emingo, txakolina bai, Oso ona, Bai, oso gustu nauten da. Ibon, benetan, eskerrik asko. Zauri eskerrak etortzearen, nahi duzunean etorri. Dudari gabe etorriko naiz, eta zorionak. Eskerrik asko. Hurrengo arte, Ibon. Venga. Ondo izan. Ondo joan, Bai. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say hey. Epa, kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola zatoz bizikletan? Zer moduz? Ondo? Nire izena Mikel eta zurea? Opa, Mikel, Alberto. Alberto, oso ongi Alberto. Ikusi alduzu ze sarrera egin duan, Bai, pentsado turrera zixu zen dela. Bai, ni hortan artista naiz. Aizu, ondarrura etorri naiz eta pintxo onenaren bila nabil. Bakit hemen arrantzalak eta asko biltzen direla, eta gustatzen zaizkit niri asko pintxoak. Zerbait berezi egiten alduzu hemen Beikozini taberna honetan edo? Hemen noizbenka prestatzen dugu pintxo badana, sasoin-sasoiku. Nola? Sasoin-sasoiku. Hangaua, sasoiku, zer esan nahi du horrek? Horren nahi dago esan, garaian garaiku. Garaian garaiko, baina ondarrutarrez Ondarrutarrez, sasoiku. Aizu, Alberto, gustatuko litzaidake pintxo hori ikustea.
Bale. Posible alda. Bai, Gorkakin berbaengot eta laster prestatuko. Gorka da sukaldaria. Bai, bai. Ba, guazen ba. Venga, guazen, venga, Zu Alberto. asmatu, venga. Haze leku polita, hau, Alberto. Ez dut ezagutzen hor da, hau. Hau da Gorka. Gorka sukaldaria. Haupa, Gorka. Jo, sasoia, arraunari izan dua. Lena, gaztetaz. Golpe erramandiak. Bueno, izu, a ber, Albertok esan zuek prestatzen duzuela, horrela, noizan behin, pintxo edo plater berezi bat. Pintxo da, ez da, Gorka? Bueno, gaur oin pintxuko, beste normalin platera taten dugu. Platera ateatzen duzu, baina pintxo bat egin behar duzu. Bai, pintxo bat egin Sansoinku da hori. Sasoiku, bai. Eta nondik Atune, tomati, piperrak, ontxe sasoin deoin, udar, Ah, horregatik ala izena. hori da. Pintxatzen Sanson, izena epini itzau. Holan, Ni uste nun Tarzanen gauza hori, bat hori, zela. hori. Gaua eta Sansoiku, bale, oso ongi. Ideia hona da. Eta originala izan behar da, oso ongi hasi geha, Gorka. Ondo. Zuk nahi duzunean, a ber, hau da orduan, Hau bendrezki, Bendreski, atune, bale? hemen dakau ontxe tomati, kipuline eta piper hordikin. Hau egin duzu. Hau egin dugu. Bai. Eta gaude, maionesa esne pixkatekin aligeratuta, Oh, beira. eta perejil pixka gainetik eta listo. Zu nahi duzunean hasi. Mira, ba. Orduan hori gainean, oso ongi. Hau normalean urte osoan egiten duzue platera hau edo pintxo hau, edo bakarra Ez. udaran edo... Ontxe, honena, ontxe sasoi Orduan udarako pintxoa da. Atune ontxea, atun sasoi. Bertako alda, ondarrukoa. Bai. Beitu behar dit karneta, a ber. Bale, arrazoia, ongi Gorka, matrikula ongi daka. Aprobau. Oso ongi. Aizu, ba, ez du ematen oso zaila. Ah, hemen importante izango da, dena kalidadeko izatea, ez? Bai. Kitxo, horrela da. Barrureia. Sasoiku. Sansoiku. Aizu, honekin ze edaria gomendatzen didazu, Gorka? Txakolin pixkat, ez? Ondarrundenak txakolina esaten duzu. Bueno. Niri gustatzen zait pila bat benetan, Aizu, Alberto, ez bazaizu inporta, horbean ikusi dut leku txoko polit bat, han posible du probatzea. Akabo, Bai. Bai. Zure etorriko zara Gorka nahizu gurekin batera? Venga, ardotxo bat hartzen du. Ardotxo bat hartuko dugu? Venga. Sansoiku. Ikasiko ez, nik uste urte bukaerako ikasiko duela. Guazen Vale, artista. Itxura hona daka Gorka, Bai. Torri, oain esango dit. Bueno, Gorka. Sanson. Utziko ja probatzen, ez da? Bai. Ba, bueno, ea ez zaidan ez erroitza. Probatuko dugu. Bai, ona o txarra. Ez jarri nervioso. Sudurra garbitxo. Hau ez da egin behar, txupatu bihatza, baina nik bai. Gorka. Bikain, benetan, jozi hona, itxoin, Txakolinera erra doan, Berto. Freskoa. Bueno, Ni banu. lan imar duzu, ezta? Gorka, sentitzen Hala, dira, bueno, eutxi horreri, Zein du, Eta hurrengoan sansoizko ez. Sanson. Trantrunga. Vale, ba. Venga, Venga, atea, gerte. Bueno, agur Gorka, artista. Gerarte. Oso goxua, Alberto, benetan, zoragarria lekua. Pintxoa zoragarria. Bueno, Alberto, plazerra handi bat eta eutxi horrei, bai? eskerrik asko. Txoin, eta joan baino lehenago, beste tala bat, eutxi horreri, venga. Lan hau, Alberto, oso gogorra da. Ikusten duzu, gogorra da. Bai. Ongi segi. Bai, Alberto? Venga, agur. Kontuz bizikletiaz. Bai. Eskerrik asko, bai, bizikleta. Porque tú te ves bonita, tú te pones orgullosa, ni más ni menos, ni más ni menos. Más bonitas son las rosas, vienen. I'm going out tonight, I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise, really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Hemen kontserbak izango dituzte. No inhibitions, make no conditions, yeah. Kaixo, Kaixo,
Zuzara? Olaia. Olaia, bueno, ni hasien, Apa. Haizu, begira, ondarrun nabil, arrantzaleen gastronomiaren inguruko ikerketa egiten, ikerketa gastronomikoa. Eta hemen ikusten dudanezu, kontserbak eta itxasoarekin zer ikusi duen kontserbak saltzen dituzu, ezta? Bueno, zer saltzen duzu hemen zehazki? Ondarruko kontserban arabera, atune, ondarrundaz ortiz, marino, gero mutrikun kondor, eta gero etxen dabe antxoa be bai. Antxoa. Eta izena nondik dator, Amama Gourmet? Izena nire amamagatik, homenaje bezala. Oso ondo. Bai. Haizu, eta ikus genezake, zuk saltzen dituzun produktu egin sorta bat, ze erosteko asmoarekin sartu naiz. Orduan, erakutsiko dizkidazu? Bai. Nahi baso antxe barrure sartukoa, eta nik pare bat gauza atakoroz, zeu ikusteko. Oso ondo, oso ondo, lagunduko dizu. Vale. Erki. Eta hemen, aukeran jarri dituzu, zuk saltzen dituzun produktuetako batzuk, ezta? Bai, ondarruko eta bertoko. Denak dira ondarrukoak, ezta? Bai, hauseken dute mutriko aldin etxen dabela, beste guztik ondarrun. Eta Euskal Herritik kanpoko produktuak ere ekartzen dituzu? Batzuk, gitxi, baina bai batzuk. Ardauketa. Ardoak hemen ikusten ditugunak, ezta? Eta zer da gehien saltzen duzun hemen, nabarituzu, hilabete hauetan, zer da gehien saldu duzun produktua? Ni bentsaten dut igual gaztai. Gaztak, Bai. Txakolinare, badakigu hemen inguruan egiten dan txakolinare hemen saltzen duzula, ezta? Bai, ondarruko txakoline. Bueno, ederki. Guk zea daukagu, food truck bat dugu, hor plazan, eta produktu batzuk eramango ditut. Eta nik uste dut aukeran eramango dituela begira. Hau, zea dia, ketutako antxoak, ezta? Gero hauek dia hauek eramango ditute, bai? Bai, bertoku. Hauek dia betiko eran, ezta? Bai. Bale. Eta gero lehen ikusi dut hemen, eta hemen jartzen du a la antigua. Horrek zesan nahi du? A la antigua eukitzen dago azalbizkatatzen, ez da olako garbitxute, eta beste toke bat emotetze, ez da hori utze. Beraz, honekin desberdintasuna nola baita ere, azala bainik ere geratzen zaiola hori, ez da ingurun, Bale. Bueno, haizu, eskerrik asko, hauek kobratu, erosingo ditut, eta joango naiz, eta, mila esker benetan, eta sorte hon Amama Gourmetekin. Eskerrik asko, oso ondo, bai. Epa, arratsaldeon, Josema! Eixo. Ze? Turismo iten, bostak bostek hori, aspaldiko? Ez zehazki, zemak zabiltzate. Ongi. Dena, erki. Aizu, zer da hau? Bitu, bauda ekarri den produktu berri bat. Arreta sagardoteik ateratako udaren sagardoa. Udaren sagardoa? Udarena. Hori gero probatuko dugu. Ara, Asier! Beira, Barkatu atzerapena, Bai, torri zuen. Josema, ze moduz, hemen turismo egiten ondarrun? Gutxi gora bera. Bueno, bera, hemen ditut, 3 partaidek etorri zaitez honea ez lotxatu? Nina Javier Sainz eta egin dut kalabazin betea, langostinukin eta porruakin. Egin diote langostinu nura, salsa bat, eta crujiente de porro gainetik. Txuna hona daka, Asier. Bai. Sushi bat ematen du. Ondarruko kalabazin sushi bat. Lasai, Josema, a ber. Ondo? Gustatu zaizu? Zure izena eta venga, a ber. Ni Olaia naz, haue kret bat da beteta, daka Filadelfia gaztaia, jamoi naturala, gula batzuk eta gero perretxiko saltza eta ganbatxo bat. Oso ondo. Kaixo. Zure izena? Ni Naroa naiz. Naroa? Gaztegi tabernatik nator. Asko saltzen den gildatxo bat da, bertako produktuekin egina. Eta antxoa ondarrukoa da ere, bai? Bertako produktuak hemen ondarrukoak esaten duzu, ezta? Ixe behar da, ontxoa ondarrukoa. Eta piperrata? Piperrata ez, baina bertokoa dira. Euskal Herrikoak. Asko gustatzen zaizkin diri gilda. Benetan esaten dizut, Asier. Ni
Ni bai, bermuta batekin. Ni segun eta ze osagaiekin egina dagoen, ulertzen? Baina Gilda normalan horrela izaten da. Ez beste batzuk, beste antxoa batzuk izate dituzte. Bueno, bai, bale. Baina hau ondarruko antxoa da. Bai. 3 pintxoko xo ere. Hirurak. Azken finean hemen bilatzen nahi geana da arrantzale pintxoa. Bai. Eta, bueno, nik kontutan hartuta arrantzale elementu gehien zeinek dauken eta originaltasunari pixka bat ere sari emanez, niretzako ondarruko arrantzale pintxorik onena, ondarruar xuxia da. Javi, txapelduna! Haupa! Baina oso goxok benetan. Mikel Emaiozu irabazitako. Javi! Hilda dago bikaina eta beste pintxo ere bikain dago. Baina arrantzale elementuk eta... Bai, izan ere hori da, ondarruko arrantzalentzat edo behintzat itxasoko produktu ez egindako pintxora, kasu honetan suertatu da, ondarruko xuxia, berak izendatu den moduan, Josemak izendatu den moduan, ondarruko xuxia, edarki. Eskerrik asko iroi, jarraitu zuek sukaldean tope pintxo gozua prestatzen, eta guri deitugu probatuko ditugu eta, bai? Baino, berarte! Eskerrik asko, benetan, Bitako bat, jun barko da, Lakaerdi sagardotegia, orgoiti dagona, bertako sagardoa probatzea, eta bestea, Kabia tabernara, hemen atzen dagoen taberna bat, eta hor, bakaiau tortillaren pintxoa probatu barko zuen. Osondo. Eta gero, zure sanetara. Zaluko izkizuet. Hori, eta eskerrik asko. Beti ere zure sanetara. Zure sanetara, Josema. Hau turismo egitea ez da etorri. Hau etorri da guri kontrolatzea. Bai, baina begira, profesionaltasunez jokatzen bat dugu ez dago arazorik. Edo agian bai. Benetako detektibek bezala egingo dugu orain lana. Venga, osondo. Ni Lakaerdi sagardotegira jongo naiz, eta zu Kabia jatetxera. Ederki. Bale. Azken tragoa. Bai, xo. Hala, emoziokin. Guazen ba. Tira. Bai, edo arte. Hostia, tiene que... Lapurten zabizela? Ez. Lakaerdi sagardotegian bilan abil. Bai, neunak, eubie. Zuatza jabea. Bai. Urte askotako gizona. Bai. Nene izena Mikel zurea? Ni Juan. Juan, i. Bai, ez dut ikusi, zer ez dut jakin da, Ez, bebilatzen ari nintzen, zer nolako sarrak eta... Aizu, Vale. hau dena zure alda, Juan. Bai, hemen zahaztixe hori, gero atzeko partien be baduko. Atzeko partine bai. Bai. Aizu, Juan, eta zenbat hektaria dituzu hemen? Sagarrondo asko ikusten duenik hemen? 3 hektarea eta erdi. 3 hektaria eta erdi. Ez da gutxi? Ez da gutxi? 14 klase, zagar klase dukaguz. 14? Klase diferentik, zardeu eitzeko, mezkla eitzeko, eta beste gusto ona eukitzeko. Gero kolori eta lehenako klase, zagar klase dugu. Eta 14ak nahastu egiten dira sagardo egiteko. Bai. Ni bakarra uste nun golden eta reineta zegoela eta. Ez, goldenik ez da sartzen, ez? Ez da sartzen hori, horrek ez du balio sardo Ez da balio sardara eitzeko. Eta zuk 14 dituzu hemen, 3 hektarea hauetan 14 diferentek. Bai, 3 hektarea eta erdi. 3 hektarea eta erdi. Eta horrekin nahikoa bai alduzuzuk nahi duzun sagardori egiteko. Bai, sobre. Nik... Zenba litro egiten dituzu, Juan? 18.000 litro saldute itxutxua, konsumitzeko berton, da gero beste izagarra saldu itxot. Saldu itxentzo. Bai. Aizu, hainbeste sagarra ondo eta sagarra eta usaia errazeok hemen, nik hartuko nuke gustora trago txiki bat. Gero makina badeko zagarra batzeko eta botateko vibradora. Vibradora? Bai, zagarra botatzeko. Bale. Lehena paluaz botatezan, zagarra holan, baina oso temporazko. Eta temporazko eta oso gogorra zan bierra, eta oin makineaz vibradora dana botaten da. Modernizatu imar da, Juan. Modernizatu bestela mehenetzeok. Da gero batzeku guai makina, da horrexetak kentzeko dana, da berak makini berak itzen du. Lan dana itzen du, bier dana itzen du. Juan, trago bat hartuko aldio. Bai, hartuko neken ikuperati gara hor xarrast, inen aldio. Gozen ba, Juan. Txotx imar diu, txotx, venga, gozen, imar diu. Mendik analda bidea, Juan. Bai. Zuzen, venga, gozen ba. Erra. Haure moztu barko diuna maten, Juan? Nik ezin, eta hori hiri laguntzea. Septiembre, oktubre, geizki dana.
Apa? Asier. Eider. Oso ondo. Begira, arrantzalen pintxorik onenaren bila nabil. Eta esan diatenez, hemen bakailao tortilla itzela prestatzen duzue. Hala da, ez da? Bai, oso ona. Bai? Bueno, aizu, eta nola egiten duzuen ikusterik izango genuke? Dudarik gabe. Bai? Zukaldera guaz. Zukaldera eta nondi pasako naiz? Hemendik. Hortik, oso ondo. Bueno, Eider, ze ondo gaude hemen, estu, goxo hemen, zukaldera sartuta, oso ondo. Eta hemen mada dugu, zuen zukaldaria, ez da? Oso ondo. Bueno, has gaitezen, hemen. Bai, hasiko da egiten tortilla. Osagaiak, ikusten dudanez, bakailaoa. Arrauntzak. Berakatza eta perexila. Bai, betiko. Bueno, zaitezke. Bai. Bueno, Eider, nolako da telebista ikusten? Tatxan! Listo dago dena. Tortilla egina. Zeitxura hona daukan. Bai. Dena den dastatzeko, nik uste dut barra pasatuko gara. Bai, hobeto. Bai, hobeto. Ezaiago. Bueno, Bai. Bada, zorionak. Benetan, Bueno, guazen. Guazen ba, venga. Bueno, Eider, hemen dugu pintxoa, eta hemen normalean egiten duzuen aurkezpena, ezta? Hori da, bai. Bueno, dastatzea beste zaigu falta. Aizu, pintxoa adibidez, zerekin bustiko genuke? Ba, ni jarriko nizuke txakolin koko Txakolin bat. bat? Bueno, Bai. atera txakolin bat. Venga. Eta bitartean guazen hau dastatzen. Hori da. Ze hona, aizu. Ze hona. Bai, Jo, benetan mila esker. Bukatu egin dut egia esan, baina, bueno. Mila esker benetan. Bai. Zuei, eskerrik asko. Zorte hon, tabernarekin. Aio, Eider. Edarte, agur. Eta nori deitu diezaioket. Ondarrun gaude. Ja, ez da. Ainoa, zer moduz, Asier naiz bai. Aizu, ez zara ondarrun izango. Ara, oso ondo, animatuko alzinateke, begira hemen gure programa grabatzen ari gara, eta animatuko alzinateke gure show kaldera etortzen han zerbait kozinatzea. Bai? Primeran, ez, joango naiz ni zure bila. Ederke, Ainoa, ointxarte. Probatu nahi dibanik, sardo hori. A ber, nola don. Ni sardo zale ondien, ez da. Asko gustatzen zait sardoa niri. Bai. Urtean asko eraten du nik sardoa, etxean. Gustatzen zait horratu. Apa, atea politia gau. Hau nola da, Juan, eskuinea? Bai. Eutxe horreri. Erralekua. Oazen, turri. Hau amenik ala, Juan. All your friends have told you I can't settle down. There's a different girl in every... Txotxo baten biu. Egarritxoa neuketa. Hor, oinez menditik etorri nuketa. Denpora berue dago eta... Hori da, mentxartu baraldeo. Hartu, basue. Venga. Ia. Zuk edo ni? Ia. Eman. Xast. Hop. Montxe probatu gehi, Juan. Ia, zelako duen, Apa, Juan, txapeldun. Ia. Errazea, Juan. Bixi, Gero koloria harra egiten dugu, lehenako zagar klase diferenti, kolore gorrizki, ez horrek frantzesak zumu itxeko. Bai, hori diferenti, Berde urteten dugu, berdi, Hone kolore politia daka, kolore autentiku bertoku da. Bertakoa. Besti aproboko. Eta beste, zer dia, diferente? Zagar diferentiekin, gusto diferentiaz. Bero bena. Venga, probatuko dugu. Hau nik irekikoit. Ilusio iten txaketa. Aiba, xap, aiba, Juan. Arameko, hau hori indarra. Ez, hemen. Indarra erra dakaunek, aber ba. Gutxi eta maiz, ez da, Juan? Gutxi eta maiz, venga. Hau odun beste sagar klase batekin da gina. Bai, gusto diferentiekin. Aber zein gustatzen zaidan gehiago, Juan? Ia.
Piskat makaltxu dau. Bai, ora gehiago gustatu zeak. Peiza Joan, bai alde izun niri zein begiratzen ari den. Hango kupera, ora. Txakolina, probatu gara aldio, Joan. Probatu barko, jo pixkate behago zen. Bai. Venga, txak. Laka erdi txakolina. Bai. Eskerrak nik ez duan gidatzen, bestela. Probatu bardio, bre. Arra zeoki. Nolako, Mikel? Kristona zeok. Suabea. Baina niri suabe gustatzen zeak. Askoz erresago edaten data. Honek eskatzen nik txorizu, barkaio tortillado txuli. Hori da. Dios, etxok eminin jorzuk alden, ez. Igual du. Oso ona. Paseo txiki bat eman goldiak emendikan. Herrira geisteko nigero jetxiko nauk, bai. Oidek, haupa, txapeldon, azkeneko tragoinen dit. Kozen ba, argi ondo nuke, baina botilla sagardo beharko nike food truckean, hor, ondarroan behan, dastaketa bat imardio. Eta ire sardo botillo bat eraman nahi dit. Eman goldiak bat. Bai. Nengoiak, guazen da. Bueno, Juan, honai, ze botako jot. Txakolina, sardo, ze botako jot martxan jartzeko. Horri, gasoile bat abiko zau. Gasoila, jas, ni sardo botako neko gustora. Mikaben! Guazen ondarura, Juan, eman eurra! Bai. Ferrari! Venga, ondarrua hongoa. Ondarrua, bera! Epa, oindarra da kakatxarrane. Bea! Ondarrua arte. Ondarrua arte, eman eurra. Bai. Venga, goizan. Venga, tira. Berritxu pasaute gero ondarrua arte. Bai, oide. Venga. 12 yards long, 2 lanes wide, 65 tons of American pride. Canyonero. Top of the line in utility sports. Unexplained fires are a matter of report. Canyonero. Bueno, Ainhoa, ongi etorri. Bueno, begira, hauxe da gure food trucka. Elegantea. Ikusten duzu. Bai, esan zenean, baina ez nuen olakoa. Ui, Ainhoa, guapísima, aspaldiko! Zema denpora ikusira, zema posten naizen. Zauden emakumea, urteak ez dira pasatzen, Asier, laka erdi sagardotegitik, behira zeoparitu diaten. Ara, oso ondo. Bueno, beste bi sagardo botillakin, sagardo kata bat egingo dugu. Beste bi? Bai, nik lortuko ditut, lasa egon. Orain Ainhoarekin, bere errezeta egingo dugu, Gure showkaldean? Gure showkaldean, beraz. Ainhoa, mesedez? Guazen showkaldera. Venga. Bueno, Ainhoa, hemen dugu showkaldea zuretzako prest, hemen osagaiak. Ze prestatu behar dituzu? Egingo dut ondarrun gaude, eta ondarrun nola ez, arrainarekin, edo arrainadun pintxo bat egingo dut. Kasu honetan, antxoak erabiliko ditugu. Antxo, oso erreza da, antxoa kasu honetan, Mikelek utzita antxoa, primeran, garbi, bizar gabe, fundamentu guztiz, uruna, arrautzak, eta hemen eskatu dute atuna, zuk bota olioa, Asier, venga, zuk zabaldu hau. Eta nik hau zabalduta zer ingo dut, non botako dut? Zuk zabaldu eta bota honea, bai. Nik hemen arrautzak inaziko naz, oso erreza da, bale? Nahiko horrela edo gehiago? Hortxe, bai. Piztuko dut? Bai, zuk piztu, venga, bat amendik. Oin, hasi. Begira, sortzeko olioa, bero badagoen eskua sartzen du zartagian. Ez du barruan sartzen, erreingo naiz, eta pixka bat horrela. Ongi da hori, Ainhoa, horrela pixka bat bestela. Ederto, a ber, nere. Behar du bero-beroa. Bueno, txaka, gehiagi, ez dakit gehiagi bota duzu. Ez. Ai, bera zure asmakizuna da errezeta. Gaina kasualia da ondarru izena. Hau da, oain, orain hau, ditugu, 3 antxoa ekarri ditugu, ez? Hartzen dugu hau, eta jarriko dugu. Gainean jarriko dugu. Hoixe, venga, hasi, zeupela hundu. Sei antxoa ekarri ditut, Engo dugu. Hoize, una. A ber, hau egin dugu gaur atuna eta aliolekin, ez? Baina, nahi badezue, atun hori egin dezakegu tabasko pixkatekin eta pikantetxu jarri, edo pipergorrie sartu, nire zuen bezala, bale? Bai, oso ongi izara. Olio oso bero dago, erdun putzik. Bueno, bale, a ber, chicos, hau ondo egin behar dugu, A ber, hasi, venga. Baina, Irinekin. Bueltatxo bat eman martzaio. Bai, baina suabe, Suabe, bestela dena. Hoixe, suabe. Eta gero arrautzetara. Bueno, chicos, a ver, A ver, ordu nuen piztuko du, por si acaso. Mikel, fundament, hoixu egon bide ondo, Piztu ezu, jazta, a ver, bai. Kontu ze bero-beroa dago, Bai. Ui, ze itxura dakan horrek, Ainhoa. Amantala jarri birot edo, Naizu, ahi ba, itxoin. Bestela igual zikinduko zen. Koloka. Gure pintxopoteko amantala dugu, beraz. Kontu, Ainhoa. Koloka. A ver. Hemen, eta hemen hor, atzekaldea jarri oso. Kontu, ze zikindu gabe. Bueno. De lujo, zuekin, Hombre,
Bueno, bago. Honetan dugu gozatzen ja. Eta gatza ez digu jarriko? Ez, ze alioliak badauke ja... gatza puntua aliolik ematen dio. Bale, gatzik. Ez normalen botatzen diote, gustatzen zait gatza denekin. Honekin sartzen bazu, ez. Zulaza, gero hoi ateatzeko. Ez eskuak gertu ikusten dut hor zuti. Itxura dakan honega ino. Bueno, badu, txas, listo. Piskat utziko dugu, erregabe, A ber, esan dezu orduan ogia ze, hola? Baina zi lehengo koskorrak endu eta txak. Lehen aprobetxatu bala. Bueno, bez, hola, niri gustatzen piskatola egina, Bai, piskatola hori kolore hori, ez da? Bai, nahi badezue papera, jarri piskatamen papera da oli hori kentzeko. Nik hori egiten dio, patatak indetxan egiten dut. Bai, hori importantzia. Eta kenduko diogu olioa. Bueno, bota hemen. Bueno, badaukegu, orain ze botako diozu? Ez, honeko hain egin behar deguna da, ogia nahi badezue guk egin dugu bakarrik baki, ez? Baina hau nahi izan ezkero, plantxan bueltatxo bat mon, pixkat... Baina, bueno, hola utziko dugu, bale? Holakotan erabiltzen dut germinado de soja edo pixkat kolore emateko, ez? Baina, bueno... Bueno, hortxe, bai? Baina ederra da, germinatuekin eta politxa iratzen da. Eta hogiekin eta... Azkenen pintxoak eta tabernatan eta begiekin jaten da. Asko jaten da, horregatik... Lehenengo gauza begiekin, egia da. Hoixe da. Itxura jarrak bat. Horregatik, bueno, guk moztu dugu, baina berak hobeto jartzen da. Bueno, gauza bat, hau jateko nik uste dut eguzkitara joan beharko dugula. Eta hau zerekin bustiko genuke? Ai, ador txurie txakoline. Txakoline. Bai. Hementxe ditugu gure antxoak, Eta begira, bide batez txakolina. Katxina. Ona. Oliokoa, Iñaki koparitutakoa. Bai, izan ginen, bai. Oso ona. Errazen lenguatora. Bueno, Ainhoa, hemen, ja, dastatzea betzerik ez zaigu falta. Venga, bai, gaina be, lan egin dugu kuadrilan, primeran, Zuekin lan egitea da, plazerra. Nik eskua garbitu gabe, baina lan egin da plazerra. Iep, zein hasiko da? Hasi? Venga, nik hartuko dut hauxe. Nik beti probatxo egiten du, ni pote naiz eta probatu egiten. Ui, barkatu. Dale, venga. Nik milaka jan ditut, baina... Bueno, a ver. Guazen ba, Bueno, a ver. Bate horatu da. Ona ez, urrengoa. Izugarria. Baposten az. Benetan... Eskerrik asko. Zuei. Plazera handi bat izan da, guapísima. Badakizute, Barakaldo nago, Barakaldon, No izan. Larrea jauregian. Agertuko eta erregina zu jauregian. Bueno, ze polita geratu zait. Oso ondo, Mikel. Ergi, ikastu ezara. Aio. Ze polita geratu zait. Josema. Josema berriz. Bai, Josema. Aha. Bai. Oso ondo. Bueno, entzun, adi. Bai. Lehokadin bodegoira joan behar duzu. Eta gero pintxopotera. Eta handik, ekarri behar dituzu, gero gure sagardo dastatzerako partaideak. Ederki? Bai. Ni arduratuko naiz honetaz guztiaz. Bai, bale. Segi. Nere irudipena da, edo bakarrik hemen nik lana egiten dut. Beste horrek ez... Bai, zure irudipena da, Mikel. Beti lanen ni. Coño! Kaixo, Mikel. Angel Garitano Ondarru, aspaldiko. Zaude, ikusi sorpresa. Beste denpora. Ondarru eta ondarrun zu ere, men? Ondarru, atxemen etorten, así que... Tragotxo bat hartzen? Zuritxu bat hartzen, bai. Aizu, eta zertan zabiltza orain, Angel? Bueno, furean sartute, Euskal Herratian egiten dute lana, eta gero beste lana daukat be bai. Ardabek eta saltzen dute aspalditik ona. Aizu, Angel, bira, nik pintxok eta dastatzen aditua naiz, asko gustatzen zait. Etorri naiz Ondarrura.
Eta hemen pintxonak egiten dituzte, bai? Bai, oso ona. Gomendatu egin diate. Oso ona, bai. Ondarron leku guztietan pintxo ona beti ipini dabe, eh? Bai, badakit egon naiz, badakit, eta egongo naiz. Atunen pintxuk eta horrek beti indiz, on barrizak etxendiz. Arrantzalekin hemen ongi. Bai. Altxoanak eta atunak ondarrun beti. Aizu, nagusiaren izena baldakizu? Aritz. Aritz alda, deitu imario, da ber. Aritz! Txapeldu. Bai? Aritz, kaixo arratsaldeon. Zer moduz? Zondo. Erki, hemen Angelekin sorpresa bat hemen txetokatu naiz. Bueno, lehen ikusi gaiz. Trago bat hartzen da. Aizu, Ondarruko pintxorik onena bilatzen ari naiz. Gomendatu jate onea etortzea. Aritz, zerbait pintxo bat berezia do izar den pintxo bat baldauzu da? Bueno, gu badakau lago pintxo bat, txampi bat betia, jamoia eta gaztaiakin beteta, eta, bueno, nahi bazue, posible alderu gustatuko litzaidak ikustea nola egiten duzun, bai? Angelen erekin etorriko da. Bale. Aritz, sukaldean gaude, osagaiak, aurkeztu osagaiak. Bueno, badako hemen txampiñoi batzuk. Ederrak. Eutxo horreri. Hemen dakau alioli bizkat. Alioli. Bai, hau da modena. Vinagrea izaten da, ospina do, bai. Bai, ospina. Reduzituta. Bai. Eta gaztaia eta jamoia, hola, krema. Krema bat egin da. Urdai azpikoa, ogia. Deshidratatuta eta ogia. Nahi duzunean hasi. Bueno, Angel, itxura hona daka honek, eh? Itxura hona. Gero ikusiko du nola? Txampiñoiak plantxan jarriko ditugu. Plantxan, eutxi horreri? Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning, most beautiful. Bueno, dakau txampiñoia jaime. Plantxan, zego xua. Hori da. Itxura hona. Eta, bueno, oin hartzen dugu. Montajea. Montajea. Hau atatzen digu. Barruan gero sartzeko. Hori da. Eta gero, hartu preparatua eta bete. Oin, alioli botatzen diogu. Alioli. Hola. Eta gaina politia, Bueno, eta gero, ezabiltza gaizki, dekorazio pixkat eta, pixkat emate diogu, binager punto bat, ez? Hau etxen egiteko ere ez da zai, Aritz? Ez. Eta hori zer daia? Hau, da perejiaren olioa. Eta hor txezok dena? Bai, gero dakau hemen jamoi deshidratatu bat. Deshidratatu bat. Eta, bueno, hola jartzen diogu pixka dekoratzeko. dekoratzeko. Kriston daka honek? Bai. Nitxalok, hasiko nitzake gizona, Aritz, kriston itxura daka honek. Hau probatu, imarko dugu, Angel, zer bitzen zaizu? Hori falta da bakarrik. Haizu, nik hor txoko txiki bat ikusi dut oso polita, inportal zaizu hor bertan probatzea. Bertara, Aritz, zuk hartzen duzu nik, zuk igual hobekio ni pato oso xamarra ez da. Venga, Hor txartuko du, guazen, venga, tira. Venga, zeu aurretik. Angel, bai, mila esker, Angel. Hemen txegaude Angel Txuria, nik Txakolina, zuk esan duzu ongi etortzen dira horrelako bat, lehen komentatu jazu hor. Hasi barko dugu, nik hasiko beha. Zerako txuliak, Nik kristuna daka, benetan esaten izut, nik hau hartuko dut. Zuk nahi duzun hartu, Angel? Bueno, nik hau hartu. Venga, hasiko da probatzen. I profesionala, jaiz. I profesionala nahi. Argi bili pitzu moziteko, Gila, Aizu, erke ari gara. Ondo. Barkatu Aritz, baino nik dena jango dut. Ez ez inporta, ez da? Hau kristona da. Oso ona. Ogia, iman utziko dut, ogia delako, betiko, baina. Ogia behanen bide, Ondarron ogia hona etxen da. Bale, barkatu, Angel, janingo eta Aritz, barkatu, Ondarron dara etxen da ondo. Ogi zebe bai, beti. Bueno. Ez du topa egin, Gozo da, Mira. Ondarro eta ondarrotarrak. Hoi da, haupa. Aritz, txapeldun. Da jate zunin, aguan dakasunin, bueltak emoten, gozo, Nik lanean jarraitu behar dut, baina benetan esaten dizut, plazerra handi bat izan da zurekin egotea. Angel, eutxi horreri gizona, Hori da. Plazer bat izan da zurekin ere egotea, sorpresa handi bat hemen tokatzea. Aritz, eutxi horreri gizona, eta mendira joan txampiño jabila, eta lehiak eta gehiotan aurkeztu, irabaziko duzuta. Eskerrik asko. Bueno, ni banoa, bale, hemen txutzikut, pena hundik baina lanean jarraitu behar dut. Bale. Aio, kuadrilla! Venga, Mikel, bai, agurre, postito nahiz ikustea. Bai, agur. Gerarte. Bai, ederra da.
Ederra, bai. Ainhoa Etxebarria, zer moduz aspaldiko, Mikel Elizegi. Begira bai, hementxe nago, Ondarrun. Begira, musika plazan food truck bat jarri dugu, eta antolatzen ari gara, sardo dastaketa bat. Animatzen altza, bai, erkin eska. Bueno, antxik ikusiko ga, bai. Gero arte, aio, aio. Aldeon. Ara, kaixo. Kaixo. Zure izena? Pantxo. Pantxo, oso ondo, ni Asier. Asier, postena. Pintxo. Pantxo Pintxo. Hori da. Mira, ona, Pantxo Pintxo. Ederki edo, Pintxo Pantxo, oso ondo. Aizu begira, arrantzaleen ohitura gastronomikoen inguruan horla ikerketa bat egiten ari naiz. Eta ona etortzeko esan didate. Bajurako horina gaina, bai? atxitx eta osabak eta dana, bajurako horrek maineru izan dugutiz. Bai, familiari belaunaldi, danak itxasoan, ezta? Bai, geuak endute, baina, bueno, ederki. Baina dena den zein da hemen zuen espezialitatea, Kantabrikon? Bueno, dakau bizkat de todo un poco ez, baina dakau pintxo bat, txampiñoi bat, mindrezkiaz beteta. Nola egiten duzuen ikusterik izango genuke? Por supuesto. Bueno, nahi duzuna? Bai, kartan du ingredientik eta ontsa esplika dutzut. Bale, hementxe, zain egongo naiz. Ontxarte. Oso ondo. Bueno, Pantxo, hemen ditugu beraz osagaiak. Bai, amintxakau, da txampiñoi bat, du mendrezkiaz beteta. Bentreska. Bai, barduen etxen dugu txampiñoi mendrezkiaz bete, gero rebozaten dugu urunaz eta arrautziaz, rigiuten dugu, eta amintxakau resultau. Gero takau alioli ligero bat hemen. Bai. Bueno, itxura ederra. Desde luego, itxura ederra. Oso ondo. Bueno. Hemen takau krema de Modena. Ederra, jarraitea. Aura, hori zer da? Horixu, perejiaz eta behakatzaz. Bale. Hortakazu pintxo. Eta ja, dastatzea besterik ez zaigu falta? Eta, listo. Bueno, hau zerekin bustiko genuke, Pantxo? Arda zuri batea, zero? Batu gaina, piniko zut. Genti, txakoline igual hori etxetzu, baina nik piniko zut alemana. Alemana? Bueno, nobedadea. Baina zer da, ardo txuri alemana? Alemana, bai. Bueno, guazen, bira, itxura, ez logo, eske pastel bat ematen da. Bai, jente asko pentsaten dago gozurela, pastelarala. Pastela barrutik eta kolorea eta, bueno, guazen dastatzen. Bai, a ber, zer... telen txartu en laganeri, Aunque sea, miente. Oantxe esango dizut. Oso ona. Bai, ondo. Benetan. Bueno, eta hau ardo txuri alemana. Alemana, bai. Eta nolatan alemana? Batu, behin aproa gendun alanik eta moi gustazko eta... Ona, izu. Bai, gentiei moi guztaren gako, bai. Gozua? Horde, baina arriskutsua da, Bai. Fresko eta oso gozua, Errez hartzeko, Letxe, bueno, izu. Pantxo, benetan... Oso ondo. Mila esker. Zeu etorte arren. Zorionak, pintxoarekin, benetan. Gainontzekoak ere ikusten ditut oso itxura ederra daukatela. Eta izango gara beste baten hemen. Hemen gaz, geu, prez. Oso ondo. Nahi zunin etorri. Ederki ba. Postena. Ondo izan, urrengo arte. Agur, venga, berti. Amama gurmeten bazituzten sagardo klase desberdinak. Arratsalde on denori. Ongi zutela denak. Ostegunero izaten da hemen Ondarrun pintxopotea? Ez, egunin.
Bueno, jo, hori txoioa, hori suertia. Ostegunean batzuk ateatzen dira. Zu egunero. Eguenin. Vale. Ikasi bar dut Ondarruko euskara. Eguenin. Zergatik dena esaten hemen ikin, dena ikin da. Tabernak zutargin, ez dakit ingin, zergatik italiano kaltza eta italiarrak edo ez. Baina benetan, ostegunero izaten da. Ez, eguenetan. Bueno, eguenitan. Eta zuek eguenitan ateatzen zate tragotxo hartzea? Aizu, zein da hemen Ondarruko pintxo horrela beresia edo gehiena gustatzen zaizuena? Nola. Saltxitxa beikonekin? Hori oso arrunta da, pintxo hori. Ez zaizu zerbait berezia gustatzen? Hemen arraina dago asko izango da, ba? Arraina jaten dugu. Suertea zuekena. Eguen inez beste guztietan. Eguen inez beste guztietan. Zapatigin, domekigin, eta horrelakotan, ez da? Aizue, ba ongi pasa, bale? Eutxi horreri. Eta eguenin albaldi mazute horrela jarraitu. Hori osasuna data, bai? Ondo segi. Bera, gerarte. Artista, aio, zu gorrilla. Ala, Ambrusco. Italiani, ma tutti marmento, no piccolo bene, ragazza, ma facile. Aio, guapísimas. Aio, ongi pasa. Aio. Arratsalde on den hori. Hala, ekarri. Ostegunero izaten ala ben pintxopot, Ondarrun? Bai? Eta ostegunero ateatzen zeate? Bai. Posible bada bai. Ze azkar esaten du, bai. Aizue, hemengo pintxo berezi bat edo, hemen Ondarrun bai alda jo. Ondarruko pintxoa da, hau, arrantzalen artean hau izaten da. Badago berezia? Ontzezano, kroketak. Kroketak. Zutargiko kroketak oso Begira, probatuko dugu ba. Bueno, ongi segi, eskerrik asko. Eta ostegunero posible zuek horrela jarraitu. Osasuna data, hau osasuna da, azalda da. Aio, berritxu. Aio, erarte. Las Spice Girls, hemen zaudete dena beldututa. Itxupitupi my lorner. Guapo egia naiz. Bai, horixe da. Guapo egia naiz. Guapo naiz, guapo. Venga. Iepa, kaixo denare. Iepa, kaixo. Iepa, artista. Ateri niri ere hori txakolina da. Ateri niri batekin nahiko du. Nausi, bai alduzu pintxo berezirik edo hemen. Txampiñoi ederra. Atera niri txampiño jana. Una de chompis! Esango izut, a ber, goxua dago, seguro baiet. Izate madiak bai. Seguro. Baiet. Errazio. Errazta, Nork egiten du hau? Berak egiten du? Eurama. Txapelduna, oso goxua, benetan, oso ona dago. Eta revuelto ere bai. Karri beste bat ere. Hau, oso nazio, baina beste dago bikain. Bai, ez da. Bai, Ezatzen dik. arrazoia dakazu. Eta hau ere oso na dago. Ni bukatu inen dut hau. Gora Ondarrua! Kristona da. Bukatuko dut hau. Bota bosteko hori. Bona guan orduan, ez da. Ea urren ostegunen edo azaltzen naizen. Posible da. Hau patxapeldun. Erarte ba. Bikain eta oso ona. Eutxi horreri, aio, eskarrik asko. Hostia, viene que hay. Apa! Iepa, kaixo! Bueno, zer zuz hori pintxoa. Gaur ostegunea pintxopote da. Aterako didazu txakolina bat mesedez. Venga, apa! Haze ambientea, Hola bai, hotzotzakin, oso ongi. Oso ongi, zu bai, zure izena? Maider. Haupa Maider, zu bai txapelduna. Ostegunero pintxo berdinak izaten dira? Baina, geure famosuena hau da, etortzena kanpotik jendia pintxoa eskatzea. Benetan? Bai. Kanpotik etortzen da jendea pintxo hau. Proba. Eta da patata eta txistorra. Eta txistorra. Baina, famosua da. Bai, benetan. Bai. Goxua? Oso goxua dago. Eta etxean egiteko oso erraza. Patata eta txistorra. Ze hona, neska. Nahi altzun erekin, niko onbidatzen zaitut. Nahi zu zerbait hartu? Neuk beste txakoli bat hartuko. Venga, Maider, beste txakolina bat. Haupa, Maider, zu bai.
Oso ona dago hau, Oso ona dago. Topa ingo dugu. Maider? Maider, txakolin hemen utziko dut, baino hau eraman ingo dut. Vale, pues Agur, guapa! Aio! Ua! Bueno, non sartu ote da pote hau? Iritsi naiz. Jode, baina non zinen? Iritsi, partaideak aurkitzen gizona. Jode, partaideak aurkitzen eta non daude partaideak? Partaideak hemen txabal... Etorri, neskak! Bi rubila, behitu ze bi rubila. Rubila, ondarrutarrak. Ondarrutarrak baina... Ainhoa Etxeberria gaztea. Etxeba. Eta Nagore Agirre. Nagore Agirre, biak ondarrutarrak? Bai, zu badakigu, eta zu bai. Oso ondo. Bi rubilak etzak ejatuko, Begira. Gipuzkoako txapeldun handia, Altzueta. Txapeldun handia. Nere lagunak hemen laka erdin eman didan, bertako sagardoa, eta gero Asturiarra. Guztiz diferentek hiruak. Zu jarriko zu, ni fiatzen nahi zurekin. Ipiniztasun. Bai, a ber. Baina moñoa desegin gabe, mesedez, Mikel? Ikusten didazu? Ez da oso ongi. Ukitu lasai. Ez da problemika, zu lasai. Bueno, mesedez, baina Mikel. Ez izutu gure partaide. Hasiko gea, bai? Bale. Enik ez dizut esango nondikan hasiko naizen, zuek isilik, Gu isilik ez da, gu isilik egongo gara. Bueno, sagardo bat ja hartu du. Hartu dut. Nahi bazu biru trago eta gero esamariazu. Bizkaitarra, Gipuzkoarra, edo... Asturiarra. Asturiarra. Hirurak aprobanik eta gero esango zut. Oso ongi. Bigarrena. Ongi pentsatu, Bale. Zuneri eutxi lasai. Ainhoa. Beka, txapelduna. Itxoin, Bale. Apa. Bale. Bueno, vale, zu lasai. Lehengoko Bizkaitxarra, biharrena Asturianu, da hirugarrena Giputxi. Itxoin, A ber, lasai. Lehenengoa esan duzu? Lehengoko Bizkaitxarra. Lehenengoa Bizkaitarra. Bai, asmatuzo. Biharrena Asturianu. Ez, Altzueta zen Gipuzkoarra, eta hirugarrena ez duzu asmatu, ja? Bale, Bat asmatu duzu. Bueno. Txalo handi bat! Bat asmatu du. Oso ondo. Venga, ba. Bueno. Lehenengoa, haupa Nagore. Venga, txapeldun, hortxe. Badakit, pintxo falta zaizula, baina hori geroxeago, venga. Hortxe utzi, oso ongi hasier. Hori da? Beitu, ze estiloa! Xast! Bigarrena. Nahi bazo gehiago edan, Eta hirugarrena eta azkena. Hau estiloa, Mikel, hau Ainhoa, tokatu alzaizu inoiz solako dastaketarik edo... Sekule ez doten. Sekule bez. Gurrelako gea. Dastaketa itxua, ikusten. Eta oraindik ez kendu antifaza, hau? Vale. Lehenengoa. Giputxi. Lehenengoa Giputxi esan duzu. Bigarrena zein esaten duzu? Bizkaia. Oso ongi. Eta hirugarrena? Asturia. Oso ongi, ez duzu bat ere asmatu. Oso ongi, Nagore, oso ongi ez da bat ere. Venga, zerbait ikusten duzu, hasier? Momentuz ez. Vale, oso ongi. Lehenengokin hasiko naiz. Eta horiek honea ekarriko ditut. Venga. Badakil sardore gustatzen zaizula zuri. Bigarrena. Estilo. Xast. Dena barrura. Venga, txapeldun. A ver. Eta hirugarrena? Venga. Ea ez duzun asmatzen, eta Ainhoak irabazten duen. Eta berdinketa baldimada, Torrebi jako pisua denontzat. Bale, jazta, Lehenengoa, Bizkaia eta Gipuzko artean nago. Ez dizute zer esango. Ez? Ez? Pote, mesedez. Bueno, venga. Erlea hundi badago, bueltaka. Bizkaitarra. Lehenengoa Bizkaitarra esaten duzu. Vale, bigarrena? Asturiarra. Seguro altzaude. Bai. Ikusten alduzuzuk zerbait. Bai. Eta hirugarrena? Gipuzkoarra falta da, ez da, Gipuzkoarra. Bai. A la mierda! Asmatu duzu! Hirua gainera, txalo bat! Hirurak! Ez da posible! Beneta! Txalo bat, Asier ere. Bueno, dena den, karo.
Nik irabazi dut, Zer pasaten, baina Ainoa, bueno, zu edo, bueno. Baina, gauza bat tengo dugu, berari emango diogu irabazi bezala, baina gero, herri berbereko azalete eta pasatzen jun, asterik astean. Baina orain probatu behar dituko. Eta noski, ja, nola ez, hauek ere probatu beharko dituzu. Bai, probatu behar dituzu. Hasi... Nagore, hartu zuk nahi duzuna, venga, probatu. Hogei pixkateren Da probatzeko. Bai. Bueno, eta hemendik gero bukatzeko ere... Musika pixka bajarri. Musika jarriko diguzu, ez da? Bai. Irabazten lastazulako, Bueno, oso publiko gaztea dugu, ez dakit hau gustatuko zaien ere. Antxoak edo musika nahi duzu? Antxoa hauek ez dakite gustatuko zaien, bai, gu jango ditugu. Bai. Ba, eskerrik asko bioi, oain ere, hemen dugu zain ditugu aurrak hemen, esnebeltzan abestiarekin, dantza egiteko. Dakitela ekografia eta guzti. Bai, ekografia. Ekografia esan dizu? Bai, ekografia. Bueno, Ainoa, zoaz xeukaldera, handuzu, Eta bain txasiko gara, dantzan. Ezin jarraitu, bueno, eskerrik asko. Ondo pasazuelako xin. Ondo pasatu dugu Ondarrun, Benetan, denak etorri udara pasatzera, neguan pintxo jatera Ondarrura. Hori bakizu zerrein. Oso eskerrik asko Ainoa. Urrengoan ez dakigu nora joango garen, sorpresa. Pintxo pote, on tour. Ondo pasa. Eskerrik asko Ondo segita ez, hartuko gehiago, Jarraitu dantza, Claro.